Gai honetako bigarren atala blokeko sistema munduan da. Eta hemen ikusten da mundua nola banatu zen bi bloke handi hauetan. Hemen daukagu mapa mundi bat, non ikusten diren Sobietar Batasuna eskubialdean edo ekialdean daukagu, eta gorriz dauden herrialdeak bere nolabaiteko bere menpe edo bere esferan zeuden, eta bestetik eskerrean eta mendebaldean estatu batuak eta urdinez bere aliatuak daukagu. Adibidez, Espainia, Portugal eta Frantzia bane daudelarik. Eta Sobietar Batasunaren esfera horretan, adibidez, Txina daukagularik. Oso esanguratsua izan zen kasu bat, zena izan zen, Alemaniaren banaketa. Zergatik, azkenean, bigarren mundu gerra bukatu zenean, Alemania 4 zatitan banatu zelako. Herrialde irabazleen artean, hain zuzen ere. Irabazleek Alemaniako larraldea 4 okupazio gunetan banatu zuten. Ekialdeko gunea Sobietar Batasunak hartu zuen, eta mendebaldeko aldeak irabazleak baino beste alderdikoak. Hau da, Frantzia, Britania eta Estatu Batuak. Oso esanguratsua izan zen zera hau, azkenean banaketa oso artifiziala izan zelako. Eta mendebaldeko zonen bateratzea, azkenean Sobietar Batasunaren edo Sobietar Batasuna ez ziren herrialdeak batu zuten Alemaniaren zati hau. Noiz? 1958an. Estatu Batuak, Erresuma Batuak eta Frantziak bere zonak bateratu zituztela. Baina honen aurrean Stalin, Sobietar Batasunaren nagusia, Berlingo blokearen ezarpena ezarri zuen. Eta eman ziren hitzarmenak edo akordioak urratu zirela argudiatuz. Honen ondori sortu eman zen, irtenbidea zein izan zen, aireko zubia erabili zutela, Berlingo mendebaldean zeuden jendea edo hornitzeko. Azkenik, Alemaniaren banaketa behin betikoa eman zen 1959an, maiatzean hain zuzen ere. Eta, Alemania Errepublika Federalean mendebaldeko zonak ezarri ziren, eta bestetik Errepublika Demokratikoan Sobietar Batasunaren menpean zeuden zonaldetan. Oso esanguratsua izan zen aireko irtenbide hau argazkietan ikusi dezakegu. 1958an Sobietar Batasunak Berlingo mendebaldeko hornidura bide guztiak blokatu zituenean, krisiaren erdian mendebaldeko potentziek misio historiko bat jarri zuten martxan. 2 milioi biztanle baino gehiagori laguntzea eta hornitzea nola? Aire bidez. Abioiak erabili izan zuzen ere. Oso esanguratsua izan zen beste garai bat, zein izan zen, Berlingo harresia ezarri zenekoa. Zergatik, esan dugun bezala, Alemania banatuta zegoen 2 bloketan, eta Alemaniako hiriburua Berlin, are gehiago ere. 1959tik aurrera, hainbat eta hainbat biztanle, ihes egin zuten ekialdeko Alemaniatik mendebaldeko Alemaniara. Eta hau ekiditzeko Sobietar Batasunak zer egin zuen? Ikusten dugun 53 kilometroko muro bat, edo harresi bat sortu zuen. Eta harresi hau urte asko egon zen. Hain zuzen ere 1961tik 1989 arte. Hemen ikusten dugu, bi argazki hauetan, nola goian dagoen harresia, eta behan mapan, goitiko mapa honetan, nola ikusten den bere luzera guztia. Beste aldetik, beste eragin modu batzuk egon ziren Alemaniaz aparte, eta hauek aipatu ditugunak izan dira lehen, aliantza militarrak, OTAN eta Varsovia itunean eman zirenak, eta beste aldetik, herrialde edo potentzia hauek ematen zituzten laguntza ekonomikoak. Alde batetik, Marshall Plana egon zen, Estatu Batuak Europako mendebaldeko estatuak laguntzeko haien artean
hemengo estatua, eta bestetik Comecon plana, eta hau Sobietar Batasunak herrialde komunizatako merkataritza sendotzeko egin zuen plana izan zen. Mendebalderekin harremanik ez izateko hau da. Biak ondo banatzeko. Hemen beste mapa bat daukagu, non ikusten den baita ere, zeintzuk izan ziren blokeak dituzten eragin eremuak, ezta? Urdinez berriro ere kapitalismoa eta estatu batuak zituzten hainbat herrialde, eta bestetik Sobietar Batasunak zituen hainbat eta beste herrialde, gorriz ipintutakoak. Badauzkago baita ere ikusten ditugunez, beste herrialde batzuk kolorerik ez dauzkatenak, hauek baten edo bestearen alde ez udalako ziren, eta askotan haien artean zeuden herrialdeak izan ziren. Adibidez, eta oso zanguratu, Ukrania, ez da, gaur egun, Errusiak inpaitu duen eta gerra sortu den herrialde hori. Gerra hotzaren barnean, 40 urte horietan, hainbat eta hainbat gatazka eman ziren, 40 urte delako, eta azkenean, demokratizazio, liberalizazio eta nazionalismo mugimendu asko egon zirelako. Eta hemen aipatzen ditugu hainbat eta hainbat. Greziako gerra zibila adibidez, edo beste krisi batzuk, Kubako misilen krisia, non eta oso krisi zanguratua izan zen, estatu batuak, azkena argazki bat eguen bidez, Kuban misil batzuk zeudela ikusi zuen, eta bakizunez Kuba Miamitik oso gertu dago, eta beste herrialde batzuetan sortu ziren nazionalismo, revoluzio eta gatazka batzu daude baita ere.